Beraz, mil esker patxi zure lekutasunen gatik. Justuki Goiener aipatzen baginin, Goiener implikatzen da Espainian eta merkatua badu olako antolakuntza bat, eta Goiener da hornitzaile bat. Beraz, goazen lekukotasun baten entzuterat, hori hartu duguna endaian urtarrilaren 21 justuki Iener eta Goienerrek antolatu baitute topaketa bat, esperientzien trukatzeko. Beraz, goazen Jones Maizen entzuterat. Alkarrekin, Goiener bezalako proiektua iparralden erreplikatu nahian, eta iritsi da eguna nun. Goiener sortzen da duela 5 urte, hegoalden, Goierri eta Usurbilgo lanbide eskolan arteko harreman batian, eta ematen da krisi garaian, krisi ekonomiko garaian, testu inguru bat nun menpekotasun energetikoa gakoa bihurtzen da ekonomia mailan. Hortaz, pertsona batzuk sensible gaudenak ingurumenarekiko, aldaketa klimatikoa, eta bar, eta erregai fosilak, CO2 isuriak, eta aldi beren energiaren prezioa eta energiaren kudeaketa ikusten dugu transizio bat eman beharra dagoela, urratsak eman behar ditugula, hortaz ikusten dugu aldi beren Ipar Europa mailan badaudela tresnak, badaudela formulak, badaudela enpresak eta kooperatiboak nun energia berriztagarrien bidez tokiko ekonomia sustatu daitekena, eta eredu hori hartuta, batez ere Belgikatik ezagututako nire kasun kooperatiba bat, ekartzen dut eredu hori Euskal Herrira, eta ulertzen dugu Euskal Herri historikoki kooperatibismon inguruan baditula aztarnak eta erabakitzen dugu saiatzea martxan jartzen eredu hori. Zoritxarrez, estatu mailan, Espainiar estatu mailan araudiak ez du laguntzen argindarra ekoiztera, argindar berriztagarrira ekoiztea, gehien bat bultzatzen da erregai fosila, ikatza, gasa, petrolioa erretzera, baina ez teknologia berriztagarrien bidez eta egun ezin dugu ekoiztu, INR-ek egiten duen moduan, egun soilik merkaturatzen dugu argindarra gure bazkide kontsumitzaientzako. Hiriburuetan biztanleria haunitz dagoen moduan, landa eremuan biztanleria oso txikia dago. Horrek esan nahi du. Energia batez ere landa eremuan dago. Eta landa eremuan ez dago finantziazio tresnarik. Baina biztanleria hiriburuetan dago eta hiriburuetako biztanlek finantzatu dezakete landa eremuko proiektu jasangarrietan. Hegoalde eta iparralde egoerantzeko gertatzen da, hegoalden bazkide haunitz gare, eta behar bada guk oraintxe duguna da finantziatzeko gaitasuna, geure bazkideen ekarpenen bidez, eta iparralden ditugu proiektutarako aukera. Nun bazkide gutxie dauden eremuetan finantziatzeko arazo anitzago egon daitezken. Hortaz, kolaborazioa etor daiteke finantziazio aldetik, nire ustez. Egun, Frantzin, zentral nuklearrak gehaturik daudela, estatu frantsesa erosten du argindarra Espainiar estatuan. Hori egiten da oso volumen handiko elektrizidade kantitatetan. Berriz, Euskal Herrin guretzat juridikoki eta administratiboki zinezkoa egiten zaigu erostea INR-ek ekoizten duen kilobatioak traba administratiboak daudelako, eta gure produkzioak eta kontsumoak txikiak direlako. Etorkizunari begira, nire ustez euroregioa edo Europatik sustatzen ari den
lurralde eremu horren esparrun barruan, politikak bateratuak izan beharko lirateke, eta politika horien barruan behintzat diskurtso berdina edo jarduera berdina eman beharko litzateke bultzatuz argindar berriztagarri proiektuak. Naiz, eta iparralden kontsumitu behar izatea argindar hori eta hegoalden kontsumitu behar izatea sortzen den argindar hori. Baina, behintzat, amankomuneko politika sostengarriak amankomuneko lurralde batentzako. Hala beraz, Joanes Maiza Goiener kooperatibako lehendakariaren lekukotasuna, hori beraz hartu duguna joan den urtarrilaren 21 endaian, han antolatu baitute INR-ekin batera eragileen topaketa. Beraz, interesgarri da entzutea, beraz, badutela diagnostiko bera INR-ekin, ala nola, menpekotasun energetikoa arazo bat bezala ikusten dutela ekonomiaren mailan. Beraz, eta aterabit bat bezala ere, edo gakoa bezala, erabiltzen baitu itzori, energiaren burudiabetza lantzea, justuki aterabide gisa ekonomia mailan ere, lan postuak sortzeko eta bar. Ere, Ipar Europatik ere, hartu dituzte modeloak, INR-ek egin duen bezala. Azpaimarratzen ditu ala ere badirela trabak, mugaren gatik beraz INR eta Goienerren arteko lana posible izan dadin. Eta, ala ere, Goiener zaharragoa baita INR baino, 5 urte ditu jada, eta 5.000 bazkide gilean. Beraz, ezagutzen du arrakasta aski handia, eta nahi izan dute ospatu gurekin, beraz, zenbaki handi hori, arrakasta hori, eta bideo baten bitatez hori. Beraz, soin bideoa. Burrukaren ondorioz piztu ziren besteak, orain eskatzen duguna da zuen laguntza, bide berrin ibiltzeko zuen argia. Ekaitzaren amaieran, ekaitzaren zargurin, ekaitzeko iluntasunen hor daudela bukakin. Ekaitzaren amaieran, ekaitzaren zargurin, ekaitzeko iluntasunen hor daudela bukakin. Iputargia, ideiak eta asmoa, iputargia. Mil esker Goiener bideo horrengatik, INR-ek egiten nauko nolako bat egun batez.